Preparatuta banatorni herri kirol erakustaldiarekin une batetik bestera hasiko gara, baina horretarako lehenik kirolarien beraien aurkezpena egin behar dugu eta horretarako txalo batez hartzeko deituko ditut lau harri jasotzaien gandik hasiko nahi. Ez da hemendik oso apartekoa Horzain kalen bidekorrena eta gaur zintzo hemen urrupilen arko batzen hariko zaiguna Gorka Etxeberria Gorka Etxeberria eta gaur berarekin bazela laguntzen eta Euskal kombinatuan ere Oiartu gara Garazi Ansa hau ezin izan dula Gorka Etxeberria eta Garazi Harri hortzaileak eta aizkoran hariko bideteteko batean akatz txikibak badago martelean ere geltu gara dela zantzea baita, baina bebarra dela janko nuke eta beratzea ditzen nahi duta karre behartu plazaren hau dira Kime Zoiedera Aizkola eta bebarra esan dion dago eta berarekin batera Goierri aldetik eta Ezkio Direktor Osin alde, Unai Etxeberria. Hori beste izango dira. Alde banaka, Unai Etxeberria Garazi, Osa Gorka Etxeberria. Eta Kime Zoiedera Aizkola. Ekotu bere izena, baina hau haiko ezaguna dugu uste aurkezpen beharrik ere azogola. Zinatik zaitzar, Luxarle. Zinatik zaitzar, baina haiko zaitzar honola. Denbora partea zuen gitarrian Harri handi bat orderia jarrian Baina trampada zeukan eta galarrian Igual barrutik utxa zeuen harrian Igual barrutik utxa
Yes.